Eixo, suan parantzalaiz eta liburu bat gomendatzera dator. Ez da dokumentatuko novela tipikorik, gustatzen zaizkit, baina naiz oso zalea. Beraz, pentsatu dut zerbait desberdina gomendatzea. Asko gustatzen zaizkit hausnartzeko diren liburuak, poemak dituztenak, pixka bat gauza dinamikoagoak dituztenak, holako zerbait, edo artistikoagoak. Hau nire lagun batek idatzi du, oso lagun batek idatzi du. Eta honekin batera bultzatu nahi pixka bat gazteek ditugun ametsak edo ez dakit gazten sorkuntzak eta baduela kalitate handia eta 21 urterekin horrelako liburu bat idatzi daitekeela. Hau da bilduma bat, lau urtetan idatzitako gauzen bilduma bat eta baditu poemak, ditu antzerki obrak, ditu hausnarketak, euskeraz, erderaz, denetarik. Eta oso polita da, nik guztiz markatua daukat, gustatu zaizkidan gauzekin, eta usteet, baduela, bueno, eskentzizuet dena jakutsi nahi, baina horrela. Lo que hablamos del amor, baduela gauza oso polit bat, dela asko inspiratzen duela. Eta nik irakurrita gero idatzi dut, dexente, egia san, gai ezberdinak lantzen ditu, eta ardun, zakit, bukatzen dizu idazten, da hitz egin dut beste batzuekin irakurri dutena, eta zede, jo, lagundu epi refleksionatzeko da hausnartzeko gauza askoren inguruan. Gai nagusia jartzen du el amor, ez, maitasuna. Lantzen du maitasuna, baina beste puntu batetik, bueno, beste puntu batetik, oiko ez den puntu batetik uste dut, ez da erlazioen maitasuna. Bai, hori ere bai, baina lantzen du ere bai lagunekiko maitasuna, familiarekiko daukaguna, eta pixka bat zure ingurua, ba, nola zaintzen duzun eta nola zaintzen zaituzten. Eta uste eta oso polita dela. Beraz, hori, ez dut asko zehiago duzatu nahi, irakurri eta esango dituzte. Bale? Lo que hablamos del amor. Hau xe. Muixo handi bat.